Duela hilabete gutxi batzuk neandertalak komunikabide askotan agertu ziren. Euskadin aurkitutako giza aztarnarik zaharrenak izan daitezkenak identifikatu zituzten. Gutxienez duela 150.000 urte bizi izan zen emakumezko batenak. Andere izenarekin bataiatu zuten. Aurkikuntza hori izan zen gaurko saioaren abiapuntua, jakin mina piztu ziguna neandertalak nortzuk izan ziren jakin nahi dugu. Eta batez ere, nolakoak ziren aurriritzi asko eta mito dezente baitaude. Gai izan ziren teknologia propioa garatu eta erabiltzeko guk bezala pentsatzen altzuten. Eta ezin dut clickbaita egin gabe utzi. Desagertu egin ziren, ala gure artean jarraitzen dute nolabait. Az gaitezen! Bai, dauzkagu gure neandertalak. Bueno, Joseba, zenbat aurkikuntza, ez da? Azken aldian neandertalen inguruan. Erakusketa horren lekuko. Eta aurkikuntza horiek neandertalei buruz genuen irudia erabat aldatzen ari dira. Bai, nik esango nuke azken 20-30 urtetan pixka bat azeledar hori sartu dugula eta horre esker aldatu da apurtxu bat neandertal inguruan daukagun irudia. Zer objektu edo aurkikuntza konkretu izan dira iraultza hori eragin dutenak? Bueno, asko izan die, alde batetik, hitzein dezakegu mundu simbolikoari buruz, baina bebai ikusi zelan neandertalek egiten zituzten bere tresnak, lehenengo biratzeak aurkitu die munduan neandertalek egindakoak dira, bebai genomaren analiziak aldatu da pixka bat gure irudian neandertalen inguruan. Azken finean ikusi duguna izan da neandertalen bizimoduak askoz konplexuago ziren eta beste gauza bat garrantzitsua dela. Neandertalek ere zeukaten bere historia eta historia hori kontatu nahi dugu erakusketa honetan. Euskal Herria toki ona da neandertalak ikertzeko? Toki itzela. Neandertalen mundua oso zabala da. Siberiatik Europako mendebalderaino ailegatzen da, baina gu gaude gune nuklear baten, neandertalen inguruan. Bai, sorte itzela. Eta orduan dauzkagu aztarnategi oso importantiak, oso interesgarriak, tresna pila ikertzeko, animalien ezurrak, giza ezur ezain beste, baina azken parte honetan batzuk etorri dira berriak guregan, eta gero daukagu bebai oportunidade asko ikertzeko, ze badauz kobazuloa, kontserbazioa nahiko ona da, eta bebai aire zabaleko aztarnategietan nahiko aurrera pauso handiak eman die. Orduan, leku nik esango nuke oso ona dala neandertalek ikertzeko. Bueno, nik Andere ezagutu nahi dut, aurkeztuko didazu? Bai, venga, aurrera. Bueno, eta hau da Andere orduan, ez da? Bai, hemen dauzkagu Andereren bi ezur zati, alde batetik daukagu erradioa, dala nahiko esanguratzua, irakusten dau kurbatura bat tipikoa neandertala dana, baina gero dauzka beste gauza batzuk onduan, goizeko partian insertzio muskularrak, pixkat zaharrak ematen da biela, horrezatik esaten da
anteneandertal edo neandertal zaharra dela. Kontxo, zirraratxo bat arain sentitzen, ez da? 150.000 urte. Gutxienez. Segurazki askoz gehiago. Ondoan ipini dugu gure espezietako erradio bat, konparazioak eta egiteko, eta gero daukagu, bai oso nik uste dute fosil ederra dela, neandertalen, andereren kaskezur zati bat, non ikusten da zelan daukate toru supraorbitala nahiko tipikoa neandertalena. Andere eta kuadrilla. Bai, karri ditugu leze txikiko aginen replikak, horiek dauzela, neandertal klasikoak dienak, eta gero lehenengo aldiz erakusten dugu aslorreko fosil batzuk. Daukagu esneortz bat, gero premolar bat daukala gutxienez 1.000 urte, eta hor, kaskezur galaktiko horretan daukagu buruezur zatitxo bat, eta horrek bebai eukiko dau 1.000 urte inguru. Andere bi aldiz aurkitu duzuela esan daiteke, izan ere hau museoan zegoen, ez da? Bai, radioa museoan zegoen, gure hemengo biltegietan gizazurra bezala zegoen gordeta, baina pentsatzen zen igual kalkolito garaiko gizazurra bat zala, eta Asier Gomez Oliventzia etorri zanean beste gauza batzuk ikusteko, berak ikusi zauen hori eta bigarren aldiz deskubritu. Hori da, eta gero kaskezur zatia bai agertu da eskabazio berrietan. Iluntasunaren lagunak espeleologia taldekoek Karrantzako El Polvorin leizean aurkitutako ezurrak, Bizkaiko Arkeologia Museoko apal batean egon ziren 4 hamarkadaz. Inorretzen hartu materialaien garrantziaz. Leku horretan dago Bizkaiko ondare arkeologikoaren biltegia, eta bertan jasotzen dira lurraldean egindako indusketetan aurkitutako materialak. Gorde eta ikertzaileen eskura jartzen dira. Hala, aurkitu zutenetik 4 hamarkada igaro eta gero, andere izenez ezagutzen den neandertalaren ezurrondakinak behar bezala identifikatu eta sailkatu zituzten. Aurkikuntza horrek erabateko zentzu eman dio museoaren misioari. Izan ere, museoek gorde eta divulgatzeaz gain, bildu, kontserbatu eta ikerketa errazten dute. Horiek dira museoen funtzioak. Ezagutza eta teknologia berriei esker, batek daki zer beste aurkikuntza egingo dituzten ikertzaileek Bizkaiko Arkeologia Museoko gordailuko apaletan. Karrantza Aran ikusgarria ondare arkeologiko eta paleontologiko handia duen ingurua da. Kobazulo asko dago hemen, gehienak Ranero mendiaren magalean. Pozalagua ezaguna adibidez bertan bisita daiteke. Karrantza Andereren bizilekua ere izan zen. Andere Bizkaian orain arte aurkitu den neandertalik zaharrena da, eta bere aztarnak Ranero mendiaren hegoaldeko altzoan aurkitu ziren, Polvorin kobazuloan. Igoera zail xamarra duen kobazulo honen lehen indusketak 1931an egin ziren, 2 izen ezagun eta handiren eskutik, Jose Miguel Barandiaran eta Telesforo Aranzadi. 2 ikertzaileek Polvorineko atarian jarduntzuten lanean, aztarnategi arkeologikoan. Gerora lan haiek segida izan zuten, baina kobazuloan barrurago joan da. Lehenengo esplorazioak pasaden mendearen 60ko hamarkadan hasi ziren eta 80garren urtean horren inguruan topatu zituzten hainbat hartzen eta jenen fosilak. Eta begiratu zuten, hartu zituzten eta museora eraman. Eta hainbat urte geroago guk museoan lan eginda fosilen artean giza fosilak topatu genituen. Museoko lanak momentuz alde batera utzita, Asier Gomez Olivenziaren ikerketa taldea Karrantzako barrunbeetan da berriro, Polvorinen. Gaur espeleologoen laguntza izango dute, izan ere, kobazulo barruko aztarnategira iristea ez da erraza.
Horregatik, segurtasunez jaitxia alizateko, sokak eta mailak jartzen ari dira, aurrerantzean, aztarnategirako joan etorriak ez dira eta gutxi izango. Egin behar ditugu eskaner laserrak, kanpoko aldekoak, barruko aldeko eskanerrak, nolabait 3D modeluak lortzeko. Eta orduan segurtasun hori bermatzeko, gaur instalazio guztia berrikusi eta osatuko dugu. Eskanerren bidez lortuko diren 3D ereduek, kobazuloaren geometria hobeto jasotzeaz gain, toki honen historia geologikoari buruzko datuak ere emango dituzte. Lan honek guztiak ikertzaileek Andereri buruz duten informazio zehatza handitzeko balioko du. Oraingoz badakite aurkitutakoak pertsona bakarraren hezurrak direla. Jakin badakigu bilduma sarrean bazeudela 8 hartz gutxienez 4 hiena eta giza banako bakarra momentuz. Hori zergatik dakigu alde batetik hezurrak ez direlako errepikatu, beste alde batetik adinaren ingurunean guztiak koherenteak direlako eta patologiaren ingurunean ere koherenteak direlako. Orduan momentuz ezin dezakegu baztertu individu banako gehiago dagoenik, baina hipotesirik zurrena da banako bakarrekoak direla. Galdera nagusi bati ere erantzun nahi zaio lan honekin. Nola iritsi zen Andere toki honetara? Hainbat hipotesi edo lan hipotesi dauzkagu. Lehenengoa izan daiteke gu sartzen garen eremutik erori izana edo bota izana, hori da lehenengo aukera. Bigarren aukera da berez aztarnategia beko galeria batean dago. Orduan agian gaur egun galeria hori ez dauka irten biderik, baina aintzinean bazegoen irten biderik eta orduan agian beste leku batetuk sartu zen. Beste aztarnategi batzuetan egin den lanari esker, dagoeneko jakinekoa da neandertalek bazutela pentsamendu simbolikoa, gaixoak zaintzen zituztela, hildakoak hilobiratu ere egiten zituztela, eta kasu batzuetan kanibalismoa ere praktikatzen zutela. Hau da, ez zeudela gure gandik hain urrun. Datozen urteotan polborin kobazuloan egingo den lanak, neandertalei buruz dugun ezagutzan sakontzeko aukera eman dezake, eta zergatik ez, baita haiei buruz dugun irudia humanizatzen ere. Neandertalak gu baino, sapiensok baino gaitasun gutxiago zutela. Argudiatzeko arrazoi nagusia izan da pentsamendu simbolikorik ez zutela, ezta? Baina hori ere aldatzen ari da. Bai, aldatzen ari da eta oraindik dago eztabaidan. Ari gara aztertzen bere hizkuntza zelakoa zan. Hizkuntza zuten? Nik uste dut baietz, eta froga fisiologikoak badauzkagu esateko eta ziurtatzeko gaitasun fisiologikoa bazeukatela. Eta gero, kultura transmititzeko gaitasuna bai bazeukaten. Orduan, horre esker badakigu neandertalek bazeukaten segurazki hizkuntza garatua, ideia horik transmititzeko eta haien artean komunikatzeko. Baina beste gauza bat izango zen pensamendu abstraktua, hauxe pixka zailagoa ulertzeko. Badakigu hilobiratzeak zeuden. Ez asko, ez dugu pentsatu behar hildako guztiak hilobiratzen zutela, baina batzuk kontserbatu indie eta batzuk die dauzkagun adibide zaharrenak. Haiek hasi ziren hildakoak hilobiratzen. Hori da, orduan horrek esan nahi dau, bazeuzkatela ideiak, hori eriotsari buruz, beste bizitzari buruz, honek ematen digu ideia, zeukatela pentsamendu simbolikoa. Baina gero dauz beste gauza batzuk, adibidez artea. Artea sortu zuten eta honen inguruan dauz izugarrizko eztabaidak. Dauzkagu adibidez gauza batzuk ez daudela bere tokian, lekuz kanpo dauzela, bitxikriak deitzen dizkiegu. Adibidez dauzkagu harri horko prisma bat, harri kristalana, gero erastun formako lutitazko noduluak kobazuloetan amalda baten eta arlanpen aurkitutakoak, berez naturalki ez die topatzen kobazuloetan, orduan pentsatzen dugu neandertalek ikusi nun baitzen, hartu eta eraman beraiekin. Horrek ematen digu pixkat, hori kuriositatea bebai bazeukatela. Eta hauxe da, Aslorreko fosil bat, dala mikraster bat, da itxastriku baten fosil, miozenokua eta holan, eta hori bebai segurazki ikusi zuten Arabako iparraldean, hor dauz afloramenduak, ikusi,
atentzioa Ze deitu, polita. ze polita eta eraman azlorera. Beraz, ez dira objektu praktikoak, ez da? Ez. Estetika, arrazoi estetiko bat dago honen atzean, eta horrek pentsamendu simbolikora garamatza. Hori da, printzipioz ez daukate funtziorik. Ere pentsamendu barruan, bazegoen kuriositate hori, eta hori simbolikoa da, bueno, hitz egin dezakegu luzez honen inguruan. Arkeologo eta voluntarioek osatutako talde honek Arantzadiko indusketa batean parte hartu du udaran. Ikasle, ingeniari, irakasle eta erretiratuek elkar hartuta lan egin zuten uztaileko azken 15aldian. Izan ere, aztarnategi arkeologikoak udan irekitzen dira. Arantzadiren kanpainek arkeologiarako zaletasuna aisialdiarekin eta voluntariozarekin uztartzeko aukera ematen dute. Lan gogorra izan arren, askok urtero ematen du izena. San Adriango Kobazuloko aztarnategian lan egin zuten. Leku honetan egin den 18. indusketa kanpaina izan da urtengoa. Aratz-Aizkorri mendikaterako igarobide natural hau, itsasmailatik 1000 metrora dago. Honaino iristea ez da erraza, eta hala ere, Neandertalen garaitik gizakiak hemen izan direla ikusi da. Zutabe estratigrafikoan, Brontze Aroko, Madelein aldiko eta azken Neandertalen garaiko aztarnak aurkitu dituzte. Eta horrek, San Adrianen garrantzia bistaratzen du. Azpimarratutzen du gure hipotesia dana. Leku hau estrategikoa dela, balio estrategiko handia daukala, eta aukerak zabaldu bezain pronto okupatu egiten dela. Eta alde batetikan, bide laburra bezala, bide zior bezala, mendilerroak gurutzatzeko, baina baita ere mendilerroak berak ere ematen dituen onurak eta balioak eta baliabideak ustiatzeko. ¿Esto se soltó el año pasado? A ver, del 3A, un poquito del 3B, un poquito del 3A. En 3A. Neandertalen aztarnak 3 metro eta erdiko sakoneran aurkitu zituzten 2023an. 2 metroko geruza antzu baten azpian zeuden. Bizi aztarnarik gabeko lur kapa hori azken glaziazioari dagokio eta izotzaroaren gogortasuna erakusten du. Klima hain zen hotza, ezen ez zuen bizi arrastorik utzi. Azken finean, parajea etzen bizitzeko modukoa, ez animalientzat, ez da gizakientzat ere. 2023ko indusketa zundaketa bat izan zen, hau da, materialik ote zegoen ikusteko egin ziren lanak. Eta susmoak konfirmatu egin zituzten, harrizko tresnak eta gizakiek kontsumitutako hezurrak atera zituzten iaz. Harrizko tresnak daude eginda harri variedade desberdinetan, suharritan eta baita are-harrietan ere bai. Eta horiek daude landuta modu batean non ahalik eta gutxien gastatu nahi izan dute printza bakoitza ateratzeko. Hortarako jarratzen dituzte prozedura tekniko batzuk eta horiek ikusita zalantzarik gabe Neandertalen kasua da. Gizatalde haiek nomadak ziren eta ezin zituzten zama handiak aldean eraman. Beren lan egiteko moduak jokabide hori erakusten du. Materiala alferrik galdu gabe, nukleo batetik ateratzen zituzten ebakitzeko tresnak. Esto es una radera. Una radera es una lasca, digamos, a la que se le toca un filo, ¿vale? Un filo más o menos continuo, para hacerlo un filo más resistente y más cortante, a menudo con forma un poco como de sierra. Tresnak egiteko erabilitako materialaren jatorria ezagutzen dute ikertzaileek, eta horrek populazio haien joan etorriei buruzko informazioa ematen die. Bakigu, Euskal Herri mailan ze tokitan azaleratzen diran suharri variedade bakoitzak, eta kasu honetan aurkitu ditugunak dira Urbasako variedadea eta Trebiñuko ere bai. Tresnak aurkitutako geruza berean, hezurrak ere azaldu dira, eta gizakien erabilera markak dituzte. Hezur horietako bat datatu dute, eta 51.000 urteko antzinatasuna eman du. Neandertalen desagerpenetik oso gertu gabiltza, eta orduan horrek interesanteagoa egiten du aurkikuntza hau.
Aztarnategia ez da oso zabala, metro gutxi batzuk besterik ez ditu. Barruan mugitzea ez da erraza, eta minik ez hartzeko segurtasun neurriak zorrotz zaindu behar dira. Indusketakide bakoitzak egiteko zehatz bat du. Aurkitutako materialak garbitu eta sailkatu egiten dira. Interesa izan dezakeen guztia ondo identifikatuta gordetzen da, aurrerago analisi sakonago bat egingo baitzaio. Indusketa eremua zabaltzen ahalegindu dira aurten, iaz aurkitutako aztarnak hobeto ulertzeko helburuarekin. Aurkikuntzei esker, poliki-poliki, giza talde haiei buruzko irudi osatuago bat marrazten ari dira. Interesgarria iruditzen dena da, hemendikan pasatzeko, hau eduki behar da logika estrategiko bat. Denboraldi txiki bat pasatzeko ez da leku egokia. Hemen hotza handia dago, haizia pasatzen alde batetik bestera, eta ez badezu balio estrategiko bat ikusten hemen, nik ez diot zentzurik ikusten okupazio bat egiteari. Urtean zehar egiten diran mugimendu nomadak planifikatuta egin behar dute, eta hemendikan pasatzea eduki behar du balio estrategiko bat, Neandertalen antolakuntza estrategikoan, bere ibilbideak planeatzeko momentuan. Indusketa kanpaina aurten ere emankorra izan da. Harrizko tresna batzuk eta kontsumitu zituzten animalien hezurrak berreskuratu dituzte. Zutabe estratigrafikoak 7 metro inguru ditu eta oraindik erdialdera besterik ez da iritsi. Aztarnategia ez dago agortuta. Hurrengo indusketa kanpainetan material are zaharragoak aterako direla espero dute. Neandertalek gure artean jarraitzen dute. Neurri batean, bai. Espezie moduan Neandertala desagertu bazen ere, gaur egungo gizaki modernuen material genetikoan haien arrastoak aurki daitezke. Orain, badakigu Europarron DNA-aren 2% baino gehiago Neandertala dela. Horrek esan nahi dut duela milaka urte, uneren batean, Neandertalak eta gizaki modernoak gurutzatu egin zirela. Lurrean, gaur egun 8.000 milioi pertsona baino gehiago gaudenez, sekula baino ugariagoa da Neandertalen material genetikoa. Eta bukatzeko teknologia, ez da? Teknologia izan da, Neandertalen gizarte atzeratuaz genuen irudi hori aldatzen lagundu duen elementurik garrantzitsuena behar bada. Bai, garrantzitsuenetariko bat. Pentsatzen zen Neandertal teknologia zala nahiko atzeratuta, nahiko monotonua eta ez oso sofistikatua. Baina ze ikusi dugu? Mito bat zen hori, ez da? Bai, aurreritzi, mito aurreritzi nahi duzun bezala, baina hori aldatu da izugarri. Eta horretan, aldatze prozesu horretan, Euskal Herriko aztarnategiek lagundu dabide pila bat. Adibide batzuk dauzkagu hemen erakusketan. Azteko, harri industria. Demostrau indugu, bere harri industria oso egokitzen dela bere nahiei eta bere beharrei, baina bebai aldatzen dela denboran zehar. Orduan aldaketa kulturalak eta historikoak ikusten ditugu Neandertalengan. Beste horriritzi bat, Neandertalek bakarrik erabiltzen zituzten tresna holan astunak eta oso handiak eta bar. Bueno, hori bebai demostrain dugu ez dala egisa. Bazeukaten gaitasun adibidez egiteko tresnak oso txikiak. Horrek esan nahi dau, bazeuzkatela bere konplexu teknologikoetan ekintza batzuk behar zituztela tresna txikiak erabiltzea. Orduan, presiziozko lanak ere importanteak zirela bere teknologian eta bere kulturan. Badago, garape teknologiko garrantzitsu bat, ezta? Teknologia batzuk lehenengo aldiz Neandertalek egiten dute. Adibidez, erretxinaren erabilera zertarako itsatzeko zer?
Normalean harri tresna bat itxatzen zen egurrez egindako heldu leku edo nola itxatxi, kirten bati. Eta horretarako prozesu oso konplexuak jartzen zuten jokuan. Kuriosidade handiko gizakiak ziren eta horrek hori ikusten da material arkeologikoetan. Beste gauza bat da, gaur egunera arte normalean harriak bakarrik iristen direla, ez da? Material organikoa bidean gelditzen dela. Desegin da, ez da? Material organiko batzuk, zurra kobasuretan nahiko ondo kontserbatzen da guregan, egisa da kobasuretik kanpo bakarrik iaia harria daukagu, baina dauzkagu leku batzuk non beste lako materialak kontserbatzen direla, adibidez egurra. Egurrezko erremintak. Bai, Aranbaltzako aztarnategian dauzkagu orain dela 80.000ko tresna batzuk, egurrezko tresna batzuk, Europa mailan oso gutxi dauz, 10 bat aztarnategi egurrezko tresnekin. Esan daiteke ezaugarri komun bat zuela neandertalen industrialitikoak adibidez aurkitzen duzuenean pieza bat, hau neandertala da. Zer begiratu beharko zaio? Bai, batzutan orokorrean printzaz osatutako teknologia bat, edo gero dauz teknologia mota batzuk, adibidez diskoide, lebaluakina, hori ikusten dugunean, esan dezakegu, aztarnati baten, zundaketa baten hori topatzen badugu, normalean eta ia dudagabe esaten dugu, hau neandertalena da. Baina gisa da beste batzutan zailagoa da esatea, gure espeziea eta leku batzutan are zailagoa, adibidez Afrikan gure espeziea neandertalen teknologia berdina egiten zuen urte askotan zehar. Bukatzeko, zer aurkikuntza espero duzu datozen urteetan, zer gustatuko litzaizuke aurkitzea horrelako, eskatu. Niri gauza asko, baina esateko gauza bat nik uste dut oso inportantea izango da Andereren kontestua eta zehaztea purba gehiago, fosil gehiago topatzea, niri gustatuko litzaidake topatzea non bizi izan Andere, orduan polborineko zimatik kanpo ateatzera eta hor inguruan dauzen aztarnategi batzuetara jutea eta hor topatzea beraiek utzitako aztarnak eta tresnak eta animalien zatixak, hori nik uste dut oso garrantzitsu izango zela. Eta gero niretzat, txatelpernaldia da nire kutxuna. Eta gustatuko litzaidake topatzea aztarnategi bat, kobasulo baten, materia askorekin, eta ezurrak oso ondo kontserbatuta, auskalo hor topatzeko neandertal edo hibrido edo sapiensen ezurrak. Baina tamalez uste dut aukera hori oso urrin dagoela. Eskatzea libre da. Bai, hori da. Eskerrik asko, Joseba. Zuri. Neandertalako beto ezagutu eta haiei buruz geneukan irudia aldatzeko aurrera pauso bat izan da gaurko saioa. Hori zen asmoa behintzat. Baina bidea ez da hemen bukatzen, asko gelditzen da oraindik neandertalei buruz jakiteko, eta utxune hori bete nahi dute martxan dauden indusketek. Zestoako amaldako bazuloan erantzunen bila dabiltza ikertzaileak. Tira, erantzunak baino galdera berriak aurkituko dituzte agian. Ikerketa berriek jakintza berria ekarriko dute, eta guk Teknopolisen kontatuko dizuegu, nola ez. Datorren asterarte, agur!